greba eguna inoiz, baina arrakastatxoa izan dela argi dago, ikusi besteik ez dago herriko kalek eta batez ere industrialeak eta nola dauden, industrialeatan ez da ezer zabalik aurkitu, enpresa txikiren bat, baina hemen urretxun bat eta Zumarran beste bat. Praktikamente ezer ez, eta kaleke bai, ikusten da, tabernan bat edo beste irikita dago. Nik uste jendek ulertu dula zeintzan mezua, ze eraso zan gobernuk zekarrena, eta greba eguna inoiz baino arrakastatxoa izan da. Grebarako arrazoia nik uste dut sobran daudela, ezta? Egia esan erreforma hau ikaragarria da, basatia da, bortitza da, euskal langileen eskubideak zuzenen jopuntun dauzke, hamarkadetan izan den erasorik bortitzena izan da, eta nik uste dut ez dagoela beste erremediorik mobilizazioa aurrera eramatea, greba, eta gure esku daun guzi inbar dugu gure eskubideak defendatzeko. Ez da lehenengo erreforma, baina bai da azken hamarkadetan izan den gogorrena, eta nik uste dut langileek beste batzutan induen bezala kaleratea bargala. Bestako beste biderik. Eta gaur piketetan, guain goizen goiz juntatu zate, ze asmoako zu egunen zehar? Bai, esan, hasteko gaurkoa pentsatzen dugula, piketerako jende asko etorri da, baina bai esan behar da, aurreko egunetan initugun asamladekin eta ikusten dela, enpresak gehiengoak itxitango diela, orduan piketekin ingo duguna da, buelta bat, pixka bat dena ikusteko, enpresarik iriki baldin balego, han geldituta gure lana egiteko, baina pentsatzen dugu gaurkoa greba bat izateko nahiko ongi moldatuko gara, egia esan espero dugu dena, ia dena itxita dute.